Opa, ni Ane Arias naz, Maruri eta bizinaz, oindala 7 urte tardi edo etorri ginen ona. Nire amama amekoa zan eta gurasoek gure izen zaurien bueltatu eta hemen gauz. Nik euskal ikasketak egin eusen Gasteizen, EHUn. Beti guzta izan daztelako euskal literatura, kultura eta bar, eta hori bereziki literaturako bidea hartu neban. Ricardo Arregiren bitan esan beharra liburuan inguruko gradu amaierako lan egin nuen. Eta oin irakasle nau lanean, Politeknika Txodiaren, batxillergoan, euskera emoten. Plan pilo bat dauziteko, ibilbide pilo bat, kirola gazer laseratute eta bar. Eta gero, jatamendire igotea da mengo jenteak egiten dauen plan tipikoena, mungiko jenteak bai. Eta, geroan badeko azkeneko momentuen zatitzu gogor bat, eta gero goien biztak oso politek dire, ikusi alduzu hortik bakio, ikusi alduzu soiube, eta hori, biztak oso ondo dauz. Eta gero bai badeko txokoa. Horre familiagaz, lagunekaz eta edozein ospakizuniteko eta ondo egoten da bai. Kulturagaz lotute badau entzaio gela bat, eta aramu edo sua moduko taldek entzaiatzen dabe hor, oin justo badauzela nahiko potente kontzertu demoten eta hori hemen bertan dago gela.